Kaixo lagunok, ongietorri baleara, bueltan gara, eta badirudi bakarrik nagoela olako youtuberako blog bat egiten, nongoa da hau, inori ez zaio importa, hemen eta gaur, eta orain importa duena da, nor dagoen nirekin, jakingo dute? Bueno. Kaixo! Kaixo aizea? Kaixo, Laura, zer modu? Zer raro, hemen? Ja, pozik, urduri. Pozik eta urduri. Bai? Ja. Bai? Iruditzen zait nagoela nolabait ez dago kidan leku bat, Ez dakit. Ze esan nahi duzu horrekin? Ez dakit urduri nago. Ah. Ez dakit. Zer moduzu? Zer modu zaude? Bueno, ondo. Iraia hasi da. Bueltatu gara. Lagun berri bat dauka. Bale berri bat. Eta espazio berri baten gaude. Eta oso pozik gaurko gonbidatuarekin, vamos a hacer unas misteriosas. Me encanta. Bai? Bueno, hori, ikusiko zenuten orain arte gure sare sozialetan egon dela horrelako misterio bat, ni norri izango ote nintzen horrez. Nire burua ikusi da, baina nire aurpegia ez. Lauraren ipurdia ikusi da, baina nire aurpegia ez. Nire aurpegia ere ikusi da. Eta horixe, ni egongo naiz, hemendik aurrera Laurarekin, hemen txorakeritan. Bai. Eta ez hain txorakeritan ere, bai. Super. Vale. Divinamente. Eta igual hasi baino lehenago erakutsiko ditugu gure karpetak. Vale. Hasi zu, gero hasiko nireak naiz. azalpentsoa daukara. Claro. Bueno, ari gara erakusten gure Araba karpetak, ezta? Bideoa egin genueneko gure karpetak. Karpeta. Hau da nirea. Zer dago zurean? Nirean dago Araba, eta Arabako jende zoragarria, eta, bueno, tarteka ez hain zoragarria. Nere bai, zergatik ez. Bueno, Zurean? ni arabarra nahi zenez. Baina aldarrikatuko dugunez debagoiena araba dela batzuetan. Ez beti baina batzuetan. Hori da. Jarri genituen debagoieneko referentzia oso garrantzitsu batzuk, dakit ikusten diren. Bueno, kuriosoa da bere horretan. Baina hemen dago garrantzitsuena, ez dakit ikusiko den hemen gaude pantanoan, Laura eta ni. Ez dakit ikusten den? Ai, nireak ere dauka Zureak hori. ere dauka. Izen duen. Uize zaila den hau. Eta, bueno, gero ikusiko dugu, baino gure gonbidatua, gaurko gonbidatua, planoan egonda ja. Uau! Wow. Enaiz txakurra, baino, uau! Zer da, debagoien darra? Ez. Ez. Batekin, baikoa momentuz. Bai. Ba, Zer moduzu da, Laura? Uda. Ondo. Eta zurea, eske uda... Eske nire uda dira udalekoak. Osa, nik esaten dut, irakaslea naizenez, irakasle oporra dauzkada dela, baina gero gezurra da. Ni udalekutan... Bueno, ja jubilatu naiz. Eske ni gazteagoan ez, Laura. Berez, udan, ez dakit, bainatzen egongo ginean, ez? Bainatzen. Bainatzen, claro. Ni naiz gehiagi bainatu egia esan. Aurten berdeskubritu dut piztina. Erabaki nuen berriz nahi nuela piztinan jolastu. Eta naiz piztinan jolasten da guzti. Eta zertan jolazte zara? Sin más, como jendeariago adiak egite. Osa, pesada bat izatera. Pues hortan, ibili naiz. Uda guztia. Ja, nik, bueno, txikitan eta esain txikitan, piztinan almudenazi, beste arabar bat, izango banitzu ez dela, pues horri biltzen nintzen, ez dakit, akrobaziak egiten, hori adibidez. Vale, eta iraila da? Iraila da,
Kurtso hasiera, hasi dugu kurtsoa, edo kurtsoak hasi gaitu, Bai, buf. eta bagatoz bueltan. Bagatoz buelta. Esan barra daukagu, pasaren urtean ere esan genuen, baina bueno, inoiz ez da berandu, gogorarazteko, irailan ere ez dugula dietarik egingo. Irailan ere ez garela gimnasioan apuntatuko. A ber, segurazki irailan Zeterber Fiber 40.000 estraskolarretan apuntatuko gara. Eta baina izango dira en plan eskulanak. Eskulanak. Performatuko dugu, batean, ez dakit, ceramika, olako katilu estetikak egingo ditugula, eta gero mierdonzio bat izango ira. Eta, bueno, a ber, kirola ere egin daiteke Batzuetan. batzutan Batzutan dantza, egiten dugu, batzutan egiten dugu, beste batzutan ez. Mendira ere, bueno, meloi hori, Beste egun baterako, Beste egun mendizale baterako. bat akargunerako. hori da. Eta, hortaz aparte, iraia, oharrazkar bat, kenduko dut hau eske ez dut. Taliatzen ari naiz. ni bakarrik. Bueno, iraia, bisexualitatearen ikusgarritasunerako egun, ez dakit zer. Bueno, bisexualitatea ez da fase bat, edo bai, edo bi. Alde batetik, gero, bi azaratago ere, bueno, aukera gehiago daude, segurazki interesgarrienak, hija, transfeminismoa, tal, cual, queer, bueno. Eta gero, gizon bisexualak existitzen dira? Galdera bat. Ez daukagu erantzunik, baino soy una pringadak. Eta jenesik esatzen duten bezala, existitzen badira, pues, etor daitezela. Que pasen por caja. Eta, listo, bueno. Hau karri duzu? Ai, marikon, bai, baino, otxian daukat. Sorpresa bat, eskerrik asko, sorpresa bat daukat zuretzako. Baino, Ez da gelditu batere artifizial. baino antxatuko nahi sorpresa hori jasotzeko. Vale, bueno, kontatuko diet nola jakin nuenik sorpresa honen berri, Laura, edo egingo dugu antzerkia, como que ez dakidala. Kontatuko diet. Elkartu ginen Laura eta ni gidoia idazteko gaurko egunerako. Eta Laurak esan zidan, dauka sorpresa bat zuretzat, ez dakize. Eta esan nion, zer da? Esan zidan, ez dizut erakutsiko. Eta gero erakutsi zidan. Horan, orain, hasiko da antzerkia. A ber. Ai, aizea, ze ondo ben gaudela zuretzako, opari bat daukat. Opari bat niretzako? Opari bat zuretzako. A ber, eta zer da? Gasteizko jaietan erosi nuen. A ber. Unboxing. Da, zer jartzen du? Ai, joder. Zer jartzen du? I love Ai, Esko. esko. Ai, ze polita. I love Esko. Ez dakirarentzat, ni eskoriatzakoa naiz nintzen. Orduan, A ber, baino, esan behar duzu ondo. soy de esko. Esan, jendearentzat eta gero arabatarrez. Eskoitzakoa naz, jendearentzat eskoriatzakoa naiz. Ez horrela. Horri da. Bueno, hori. Besterik gabe. Besterik gabe, antzerkia egin dugunez, gaur, bai, esan. Tor dadila gure gonbidatu sekretua. Gure gonbidatu sekretua. Ez da ikusten. Bai. Kaixo. Kaixo. Nor zara? Hostia! Ni Edurne naiz, eta Arabarra naiz. Eta uste dut horregatik nagoela hemen, eta ja, bagoaz, ez? Badi, Listo? azteko, ez dago gaizki. Bai, ni baino gehiago egin du Arabaren alde momentuz. Bueno, gustatu zait pila bat zure lehenengo eguna izan da izea, geratu zarela bakarrik mailan. Anekdotak kontatzen, rollo hori gertatzen zaigu, ez? Arabarroi Gipuzkoarrak zatoztenean. Bueno,
Ba, Edurne azkarate. Ez da karateka, baina azkarate. Ez, pentsatu nuen txikitan apuntatzea, Rollo, pues, zentzua zeukan, baina esfortzua handia zan da, erakin nuen ez. Ni ba naiz. Karateka zara? Bizkat. Eta gero ingo ditugu en plan mugimendu batzuk, hau izango alitzu bezala la revuelta. Nahi baduzu? Vale. Hemen la rotonda gehiago, Ja, Vale. kar. Es que humore podcasta. Bueno, ba, Edurne ongi etorri. Mi esker. Keston ilusioa egiten digu, horrela saioa zurekin hastea. Eta hori, bueno, hemen aurkeztu zaitugu gure gidoian jartzen du. Oiongoa da, arabartasunaren aldeko militantea. Irati filma egin du, bertso mundua, influencerra. Ara. Zer gehiago zara, hortaz aparte? Naiz oso txarra goiz jeikitzen. Ba naiz ere bai ondartza zalea. Gero ere bai zer naiz. Boiera. Ez dakit zer gehiago naizen, traidorezikin bat, Donosti bizi naizelako. Hortara iritsiko gara. Ados. Ba, bueno, deskubrituko dugu elkarrizketan zehara bertzer gehiago naizen. ba, deskubrituko dugu. Bai. Eta, bueno, pixkat, zerbait esan duzu, baina zergatik uste duzu izan zarela gure lehen gonbidatua? Ba, gastatu zitzaizkizuelako aurreko denboraldian desiente, eta bigarren bueltan, pues ja, pentsatu zuelako, neska hau ekarri beharko deu, denbora guztian ari da esaten arabar movidak, eta pixkat, por alusiones esaten dena, ez? Izan daiteke? Izan daiteke. Eta nola hartzen dituzu normalean horrelako gonbidapenak edo proposamenak? Gustatzen zaizkizu, pereza ematen dizute, goizetan baldin badira badakigu baietz? Bai, goizetan baldin badira, puntuak jaisten ditu, saiatuko naiz atzeratzen iritsera ordua eta gehien, gero arratsaldetan badira ondo, eta batez ere Araban baldin badira, daukat ez dakit beste langa mota bat edo beste filosofia bat, eta orduan guztiari edo aldudan guztiari baietz esaten diot, eta jendeak ez du ulertzen, pues igual zergatik ez noan beste toki batzutara edo esfortzu bat iruditzen zaidan segunetan on agertzeak, eta gero hemen Gasteizera nator edo zertara, edo zerrengatik, eta bai, da nire enpresa politika da Araban baldin bada jungo naizela. Ez da politika txar. Arabartasunaren aldeko militantea bere horretan, ez? Hori da. Hori hasieratik esan dugu eta hala izan da. Eta, bueno, horrekin lotuta, arabartasuna lotuta, Oionen jaio zinen. Bai, Gasteizen berez. Ja, Baina Oionera. hori ere pentsatu genuen. Bai, nire nanean jartzen du Oion, nire aitak alana izan zuelako, baina Gasteizen jaio nintzen, amak alana izan zuelako. Baina Oiongo jendea normalean Logroñon jaiotzen da, orduan pixkat... Ez que elkarrizketa hori esan genuen. Bai, San Mateon jaioko zen, batean. Ez. De hecho, jaio nintzen apirilaren 29an, berez 28an jaiotzekoan nintzen, eta prest nengoen ateratzeko, baina San Prudentzio zenez. Txanda amaitu arte edo medikua sartu arte, 29 iritsi arte, itxaron behar izan zuten txagorritxun, eta horregatik 29an jaio nintzen. Ez que hori da supera, barra. Bai, bada. Ez que jaira hasi du. Egia da. Bai, gero, bueno, ikusiko duzue dugu, olako jolas berri, ezain berri bat daukagu, eta ja horrek nik uste dut punturen bat irabazi du. Hori, esan dugu Oionen, jaio zinela, Oiongoa zarela. Bai, naiz. Eta galdetu nahi genizun, ean nola uste duzun eragin dizula Arabar Errioxako herri batekoa izateak, Euskal Herrian sozializatzeko, Euskal Herrian sortzeko momentuan.
edo ea eragin dizu behintzat? Bai, bueno, uste dut kasualidadea den arren denoi eragiten digula nun jaiotzen garen, nolabait, eta, bueno, pues oionen euskalduna izatea ez da gauza erresa, incluso, bueno, haurtzaroan, sin más, ez ara esertaz enteratzen, eta, bueno, egiten duzu alduzuna. Nera bezaroan, iristen dela pixkat gauzak aldarrikatzeko eta gauzei aurka egiteko garaia, bai, pixatu ziala pixka bat zama horrek, ez? Hemen euskaldun izatea, pues igual ez da oraintxe bertan nire esfortzua jarri nahi dudan gunea, ez? Eta zama bat bilakatzen zitzaidan euskalen aldeko ekimenetan parte hartu behar izateak, edo presioa sentitu izan nuen gauza batzuetan edo bestetan parte hartzeko, adibidez, Arabako bertsolari txapelketan. Esaterako. Eta bueno, pixkat hortik, ez? Kontraesanetik eta amor-odio maitasun gorrototik pixkat. Eta, bueno, ondo etorri zitzaidan aldentzea, hain zuzen ere erabakitzeko itzultzea, eta nahi baduzu gero iritsiko gara etapa horretara, baina erabaki nuen iparraldean bizitzea. Iparraldean niretzat da Gasteiztik gora dagoena, ni oiongoa naizelako. Eta orduan, hori, salto txiki hori egin nuen, eta Gasteizera edo Oionera itzuli beharrean, bertan familia neukanez eta pixkati indepea naizelako, nahiago nuen anonimotasuna eta beste hiri batera joan, eta Donostira jo nintzen. Ara. Hori da nire bizitza. Ara, Gipuzkoa, ara. Ara, Eta, bueno, hor iritsiko gara. Gipuzkoara joan baino lehen Wikipedian irakurri dugu 2011 eta 2015 artean, nun eta Valladoliden, honek pompak behar ditu, bai, ikasi zenuela. Bai. Zelan izan zen esperientzia hori? Esperientzia bat. Bai. Bueno, igual oiondarra izateagatik ere bai, beti ikasi izan dut, herri txiki bateakoa izanik, kolektibo txikietara elerratu izan naizelako ala beharrez, ez, horrela tokatu zaidalako bizitza, eta ikasketak egiterako garaian ezen izango bestera batera, orduan, antzerkia ikaste erabaki nun, klase txikiak dira, ohitutan nengoen 10ko klasetan egotera, eta Valladolidera jo nintzen, Euskal Herrian ez zegoelako beste aukera, karrera moduko aukerarik. Eta bertan ere, bizi izan nuen Valladolideko etapa disidente bezala, ez? Osea, ikasketen arloan edo unibertsitate munduan arte dramatikokoak ginen kostra bat. Eta gero ere bai, karo, nik ez nuen egiten igual Valladoliden jende arruntak egiten duen bizi modu hori, eta nire seme-alabak berdin jantzi eta mesetara joan igandetan, eta horrela, ni normalean mugitzen nintzen, beste mugimendu batzuetan, beste jende batzuekin, eta horrelako tokietan ere bai, ertzak nolakoa dien ikustea oso interesgarria da. Orduan, nik pixkat trantsitatu nuen, nire subjetibidadetik horrelako espazioak eta tokiak topatzen ditu darako, ez? Interesgarri. Bai. Vale, eta Gipuzkoara itzuliz, la cabra. Hori, gaur egun Gipuzkoan bizi zara eta badara batzazu urte batzuk ja Gipuzkoan. Bai. Donostin gainera como Gipuzkoan. Barkatu. Nola eragiten du horrek zure arabartasunean? Orain zer sentitzen zara? Oraindik arabarragoa? Eta bai, eske guai dago, zeren jartzen zarenean kontrastean, ez? Ni segurazki Gipuzkoan araban naizena, baino arabarragoa naiz. Kontrastez ikusten ditudalako desberdintasunak. Orduan, nik uste dut bai, bertan bizi naizenetik garatu dudala hain zuzen ere diskurtso hau, ez dakit nola iritsi naizen ona, zeren gainean ez naiz ez akademikoa, ez inteligentea ere, orduan ez dakit nola bilakatu naizen, pues, arabartasunaren erakusle edo, baina nik uste dut horrek zer ikusia euki duela, ez? Kontrastearen gatik ikasten dituzula zure barne tokiak, eta honi, pues, momentu batean
ez nion nik garrantzia eman, eske nik ala bizi nuen eta pentsatzen nuen horrela zela eta jende guztiak zekiela, pues, gure artean hitz egin dezakegun bezala, ezakit kontestu eman komun bat daukagula hemen bertan gauza hori buruz hitz egiten dugunean, edo gure arabar nortasunari buruz hitz egiten dugunean, eta bertan iruditzen zitzaidan, adibidez, pues, Donosti batean edo Gipuzkoa batean ez nintzen oso ulertua sentitzen gure arabar nortasun honetan. Eta orduan egiten ditut horrelako pues, joan etorriak eta bidai horietan daude hausnarketa horiek. Desberdintasunak identifikatzen. Wow. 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 Claro, bueno, hor bagoa sartzen orduan gure nortasun hortan eta euskal kulturarekin edo euskal Qué mal, lapurtuko dizute. Nik ematen diat nire Gasteizen bizi diren lehengusinei nire zenbakia hartzeko lurralde busak merkeago. Egiten da, Egiten da. Bai. Nirea oraindik da lurralde bus. Wow, vintage, Laura. Ez zu gadetuko adina, nire amonaren ere bada lurralde bus, así que... Pum! Bueno, hori, euskalduntasuna, gora eta bera, ze harreman daukazu euskararekin eta euskal kulturarekin, orokorrean. Ona. Eske beti, hau ja asko esan izan da, baina eske gero bizitzen dugu eta egia da, euskaldun izatea batzutan zaila da. Eta goi dago, irekitzen dituelako espazioak hausnartzeko eta bar, eta ere bai beste realitate batzuk ulertzeko gaitasuna ematen dizulako, eta sorte pixka batekin pues ez izatea infascista ahalbidetzen du, adibidez. Orduan, bueno, posik nago euskaldun izatea tokatu zaidalako, baina badut ere bai batzuetan harremana bai nabaritzen dut pixkat ni izamatzen nahuela, oraindik ere, inkluso esango nuke ez dudala lortu guztiz euskaraz bizitzea, edo jario egoki bat eukitzea, gero batzutan entxufatzen naiz, baina egun batzutan kostatzen zait, eta uste dut hori euskaldun askoren errealitatea dela. Ja me jode, baina eske egun batzuetan funtzionatzen dut gehiago gaztelaniaz barrutik, eta beste egun batzuetan, dependetan horrekin nagoen, ikuste dut oso permeablea naizela. Oso baldintzatuta nagoela inguruarengatik. Horregatik barintzen Donostira bizitzera, pixka pegatzen zitzaidan, eta hor jario asko hartu nuen, eta autu bada, eta esfortzu bada, eta beste, nik lehen ez nituen irakurtzen liburuak euskeraz, ez nekien ez da zeiten zan. Ez neukan, joanen bizit nintzenean adibidez, ez nuen euskal antzerkirik ikusten programazioz delako iristen nire herrira. Ikusten genuen, lehen zegoen internetik eta plataformarik, eta ikusten genuen goazemank, eta, egiten zituzten behin broma gipuzkoarrak, eta ulertzen zenuen erdia. Osa ez dakit, lan bat da, eta lan hori hartzerako garaian, garaiaren arabera gehiago hartzen dut, konpromiso handiago hartzen dut, derrepente entortzen da euskaraldi eta ez zuen, baina beste batzuetan, energia falta zait, eta eruduntasuna sartzen zait, ere bai, eta ez gara perfektuak, eta egun guztiak desberdinak dira. Orduan nire harreman euskalduntasunarekin, ematen dian aukera guztiekin superpozik, eta gero ematen dian lanarekin, egun batzuetan, nekeza. Bale, eta horrekin lotuta, kontuan hartuta, hori, Valladoliden egon zarela, Erasmusen ere kanpoan egon zinera Polonian, beti izan duzu ideia hori Euskal Herrira itzultzekoa eta Euskal Herrira negotekoa? Edo izan da zerbait horrela gertatu dena eta ondo zaude hemen, edo... Nik uste dut ideia bai euki dudala, intentzionala izan dela. Egia da, garai batean, igual askoz gazteago nintzenean, nera bezaroan eta pentsatzen nuela, bakizu internet iritsi izan etxetara, eta orduan uste genuen munduan zehar biziko ginela eta bisitatu ahalko genituzkela egia dela, aldu joan. Baina igual, hobeto bez.
beste toki batzuetara eta horrela, nik ere desarroigo handian eukan nire herriarekin eta orduan nahi nuen alde egin. Eta edonora, oso esploratzailea eta bidaiaria izan naiz, edonora irutzitzean ondo. Imaginatzen nuen nire burua bizitzen edonon, furgoneta batean, tipo sex educationeko pertsonaia hori nola bizien camping de karabanas batean, pues horrela imaginatzen nuen nire burua ere bai. Baina momentu batean gero nagusiago bai erabaki nuen itzultzea, hori nahi niolako eman nire buruari aukera simulakro bat egiteko, rollo euskaraz bizi daiteke, bai ez, saiatu, zen niretzat ez ezaguna zen, fantasia bat zen. Orduan egin nuen lana bezala, ez? Venga, bueno, eta ikusteko ere bai antzerki munduan, ez bazaude hor, ez duzu bertako antzerkia ikusten, eta nire arloa izan da, saiakera hori egin nahi nuen. Orduan bai, nahi eta erabakita. Vale. Tope. Iepa. Orain, pixkat zure lanera, hortan sartuko gara, zure lana, 1000 kontutan ikusi zaitugu, plaza oso ezberdinetan, baino, egia da, aitortu beharra dago, ez dakit, zera berezi bat, leku berezi bat hartu duela Iratik, ez? Irati filmak. Eske nire karrera da Irati orain txoetan. Nire karrera guztia da Irati. Pozinago, representatua sentitzen naiz, baina egia da luze doala, ez? Ni superpozik nago, baina egin nahi ditut beste pelikula batzuk ere bai, bale? Mesedez. Eta Paul maite dut pila bat, lantalde guztian maite dut pila bat, eta gero ere bai, ahaztu egiten zait batzuetan, baina noizan behin norbaitek gogorazten dit, euskaraz ikusien munduan, gehien ikusien pelikulaen protagonista, hori ere badela, ez? Eta orduan, ulertzen dut presentzia ukitzea oraindik ere Iratik han eta hemen, oso garai honean iritsi zen, jendeak nahi zuen, zeukan pixkator, pika-pika, horrelako zerbait gertatzeko, eta azkenean horrelako proiektu bat handia egiten du jendeak gogoa badu, benga, gora, aparra bezala. Eta jendea ze baldin badago, edo ez badago konektatuta, Paulen iruditegi horrekin adibidez, zulora, eta, hola da, gure lana. Iratirekin sorte eukinun. Bale, horran esango dugu Irati egin zenuela, bai. Baina beste gauza asko egiten dituzula, eta komentatzen aritu ginen, antzerkian aritzen zara, gauza askotan, nahi baduzu pixka bat kontatu zertan aritzen zaren, baina interesatzen zitzaigun pixka bat, kolektiboan sortzearen hori, pixkate formol nondik datorren eta ze behar betetzera, ez? Eta pixkat nola sortu zenuten hori, edo zerrekarri nahi diguzuen horrekin. Bai, hori zinearen mundua aktore bezala itxaron aldi luze bat da, eta kastinak egin behar dituzu, eta ni sartu nintzen nahiko berandu, 28 urterekin egin nuen Irati, orduan, se supone zerbaitetan ibili naizela aurreko urteetan, ez? Eta niretzat interesgarriena da, hain zuzen ere hori, ez? Kitzea gaitasuna, ofizioak edo gibideak badu itxoiteko edo besteen menpe egotearen zati bat, baina ez nuke nahiko hori izatea nire lan guztia, baizik eta garrantzia handia ematen diot ere bai zure lana sortu ahal izateari, ez? Eta hor dago antolatzea, inquietude eta poetika berdinen bueltan ibiltzen garen artiston artean elkartzea, eta gero formula orategia izan zen pisinazo bat, ez jakintasunetik, asko gustatzen zaidala nola hasi zen, zeren benetan inozentzia handiarekin hasi zen, gure burua ikusi genuen irumatau bezala, irumatau, baina ez genekin ezer ez egiten pila bat ikasi dugu, bertan hasi gara, bebe batzu ginelako eta orduan jartzen ziguten beti etiketa gazte antzerkin plan ludoteka bat izango balitzu bezala, eta guk nahi genuen nagusientzako antzerkia egitetze guk bagenekien gauza pila bat eta gauza pila bat nahi genituen kontatuta gure erara eta ez dakiz zer. Eta nolabait lortu genuen hori ere bai, ez? Sorte handia auki genuen, lan handia ere bai egin genuen, eta orduan bai iritsi ginela leku hainbatetara, eta publikoak pixkate ezagutu gintuen gure
deklarazion de intenciones edo gure asmoak pixka bat azaleratu genituen eta kolektibo bezala ere aurkeztu ginen. Eta niretzat formol da lo más, zeren da proiektu bat ikerketa eszenikorako, hortik edozer atera daitekela, atera daiteke podcast bat, atera daiteke edozer, gu hirurok antzezlea garen, ez normalki denak dauka antzerki tinte bat, baina oso performatiboa ere bai, errealitatearekin nahastuta eta ez hainbeste pertsonaien antzerkia eginaz, eta ez dago merkatuaren denboretara lotuta. Osea, guk hori mantendu nahi dugu guretzako plataforma bat bezala, eta lehenengo araua da, hemen zerbait egingo dugu, hirurok nahi badugu, hirurok nahi dugunean, eta hemen ekoitziko da, benetan sinisten duguna, ostia, hau egin nahi dugu. Eta horan egingo dugu, eta punto. Eta berdin digu ze epetan gabiltzan, egoten garen 7 urte zer egin gabe, osea ez dugu sartu nahi horrelako makinaria batean, non de repente txurreria bat bilakatzen zaren, eta urtero zerbait atera behar duzun, eta enpresa munduan eta urtez urteko lan horretan sartu beharrean, pues, hori ja, beste batzuentzako egiten dugunez lan, beste batzuen lanen zerbitzura jarriko gara, baina formolda oasi bat benetan egiteko nahi duguna. Eta hori eukitzea niretzat da superlasaigarri artista bezala. Badut hori, eta badut jende hau, eta ondo elkartzen gara, eta ulertzen gara artistikoki eta humanoki, eta desio diot edon hori eukitzeko aukera. Jo, que guai. Ja. Igual egingo dugu hau eta gero... Bale, ados bai. Dena den, hainbeste, pixkat esan duzu, ez? Formol oasi hori bada ere, ibilizara telebistan, antzerkian, filmak egin dituzu, serieak, telebistako aurkezlea ere izan zara. Bai. Bertxotan, ezaguna ahaztu. Bada zerbait egin ez duzuna eta egin nahiko zenukena? Orain ez bururatzen nire ogibidearen barruan zeren hor ja edo zer egiten duzu. Baina beti daukat horrelako amets bat, plan B bat bezala, behintzat egun batez, nahiko nukela izan taxista. Beitu. Bai, rollo erditzear dagoen pertsona batera manatoa hostia ospitalera, edo siga ese kotxe, edo horrek ere eman aldi dela, osea, hori ere etorri daitekela zine mundutik eta pertsona taxista bat egin. Baina, bai, ezagizergatik ogibide horrek erakartzen dago. Eskida egita, super absurdoa. Eta ez da razionala, baina eskegia da. Ala izan dadila. Esker. Taxista izango da zinean, ikuste amaituko zenukela turistak eramaten, Oso esan nahi du. Hobeto pelikuletan. Ja, vale. Eskertzi zuta holkoa, izea. Ez da holko bat, da nire iritzia. Vale. Piskat serioago jarrita eta gero ja jarriko gara piskat bihurriago. Hori, nahi genuen pixka bat kontraesanei buruz hitz egin, eta, nik uste momentu egokian gaudela asko hitz egiten ari delako, Palestinaren movida guzti honekin kontraesanak nahiko mai gainean jartzen ari dira, ez? Como onartzen ditugula gauza batzuk, baina ez, eta onartu hartugula gure kontraesanak edo guzti honek sortzen dizkigun kontraesanak. Ikusi dugu zuk adibidez, bai Instagramen egin zenuela bideo bat Spotifyen boikotari buruz eta pixka bate alternatiba bila, edo, berriki saio alkaizak ere uko egin dio igartasariko bekari, kafek Palestinan egiten ari denaren gatik edo horren ondorioz. Orduan, hori, pixka bat, zer zen? Bai, nola Zeintzu aktore dira- bezala ere nola bizi dituzu kontraesanak. Ez? Ja. A ber, pues, gero nahi bauzu hitz egiten dugu kontraesanei buruz, osea, hau kontraesana izan gabe, nik uste dute denok hartu behar dugula, behintzat norbanako ezela,
porque antolatzea zailagoa da, eta por supuesto jendea antolatzen ari gara. Gero ja gobernuek pues, igual ez dute zer egiten, eta hori beste antolakuntza mota bat da ez dena efikaza, orain konflikto honetan, baina behintzat norbanako ezela konektatuta egotea eta alduzuna egitea, eta behintzat aktore bezala, ez? Zuregatik hitz egin dezakezu, ezin duzu hitz egin proiektu batengatik edo ekoiztetxe batengatik, igual lio batean sartuko zarelako, baina nik bai sinisten dut, nik nire gorputza jartzen dudan toki batean jarri dezakedala ere bai Palestinaren aldeko aldarri bat. Norbanako bezala, osea, ez nator zuri izorratzera, ez representatzera, ez sartzera legalki zer ari garen egiten, baizik eta ni hona etorri banaiz, nirekin ere mezu hau badator, zeren osea, amorratuko ninduke pila bat, ja hori ere ez egitea beldurragatik, osea, beldurrarekin bizitzeak ematen dit amorru pila bat, osea, eske gainera uste dut hemen ez dagoela eztabaidarik, pues alduguna egingo dugu, pues bai, batzuetan gogoratuko zara begiratzen kode guztiak eta eskaneatzen produktuak erosten dituzunean eta ez daki zer, pilat kontsumitzen dugulako eta igual guztiarekin ezin garela kontu zibili, baina igual bai aldugu, ez? Osea, gutxiago erosi, osea, jendeak nahi du, sistemak nahi ditu konsumitzaileak, osea, berdin du ze aldetakoa, berdin du ze guda, ez dakiz ez erosi gauzak, mesedez, jazta, ja bale, horrela berazten da aberatsa dena, ja da, eta jazta, eta Palestinaren kontuarekin, punto, ezin da beste zer egin, ni posizionatzen naiz beti, osea, eta oraindik ez dit inork ezer esan, eta, bueno, esaten badidate, pues esangoet, pues nire iritzia dela, ez dut beste inore representatzen, baina nire burua, bai, tio, eta horrez. Vale. Ero zer, kontraesanak, zintzu dira kontraesanak, Bai, osea, kontraesan nazen pixka bat eskusa bat hori, pues bakoitzak ere ardura ardezan egiten dituen gauzena, ze askotan ere ezkutatzen gara kontraesanetan, baina osea, nik hemen Coca-Cola bateatea kontraesan bat da, bai, baina da kontraesan bat oso erraz justifikatuko duzuna, ja, aldatu dezakezuna. Bai, hartu bakoitzak erabakiak, osea, eta neurtu, eta gauza batzuk egingo dituzu supererrez, horiek egin eta blindatu, edo utzi egiteari eta blindatu, eta bizkat esfortzu bat kostatzen zaizun hori errebisatu indarra daukazunean, igualez egun gauza aldi berean, baina joan banan, eta joan ohitura berriak sortzen, osea, betikoa, baina ez relajatu, eske matit pereza pila bat relajatzen den jendea, eta como derrotismo honetan erortzen ikustea jende guztia, pues ez dugu epaituko jendea nola dabilen, denok ditugulako benetazko kontraesanak, baina ez gaitezen erori derrotismo horretan zeinan ja ez du den ezer egiten, zer mundu apikutara badoala, toek ez dir. Bai. Barkatu. Hori, hala da. Eta, bueno, orain honen ostean, bai, puntxo honen ostean, egia da jolas bat datorrela, baina agian kontatu nahi diguzu zertan zabiltzan, ez dakit zerbait ez bada atera edo... Ez dakit noiz aterako den programa, hau. Bukerez! Laster, bale. Laster, nago itxo egiten, eta oso zorian gaude, ateratzeko Aro Berria pelikula. Zinemaldira goaz, Irati Gorostidi zuzendariaren lehenengo pelikula da pelikula bat oso autorala, oso lokoa, ezoikoa, Euskal Herrian kokatuta dago, benetazko istorio batean oinarrituta, osea gertakizun historikoetan oinarritua, baina fikzioa da. Eta aurrekoan ikusi genuen lehenengo aldiz pixkat gero sustorik ez hartzeko, zeren pixkat sustito ere badago. Oso ausarta delako pelikula. Orduan, uste dut doala zinemaretoetara, zinemaldian ez badezu harrapatzen, pues ya zinemaretoetan dago azaroaren 28an okerrez banago. Vale. Bilatu zuen konfiantzazko zineman. Vale, guai. La promozio. Bai. Oso hortarako ere badira horrelako lekuak, ez? Vale.
Bale, orain lehen ere aritu gara hitz egiten, eta neurtu nahi dugu zenbaterainoko zaren arabarra. Orduan, asmatu dugu patatometroa. Laura? Bai, Hau gauza serioa da, gauza oso serioa egia da. Galdera nahiko motzak dira horrela. Ea. Ea, noiz egon zara, azkeneko aldiz, Gasteiz ez den, Arabako herri batean. Ba, udan, duela ja 4 aste, claro, hilabete bat pasada, nire herriko jaietan egon nintzen, oionen. Hilabete 4 aste dira, Osea, 4 aste. Venga, Gaizki, apuntatuko dugu gero puntuak ateratzeko. bai. Bale, aukeratu bat. Gazta tarta, pantxineta edo goxua. Pantxineta. Pantxineta. Kokatu mapan. Bai. Tuesta? Baina nola kokatu ze mapatan. Arabako mapan. Ja, non da, No. Ai, egia da. Kokatu behar duzu Deskribapenarekin. demagun. Ze kuadrillan dago. Salina zen. Ondo zabiltza, bai, baldego bian. Vale. Oso ondo. Osea, niretzako, hola, Hori da. Bai. gehiago ez dakit, Niretzat, Arabako mapa da, bueno, nik behi bat ikusten dut. Ara, vale. Bale, izan daiteke. Hor, Ja, buruan. badu hor. Izan daiteke. Bizkaia alderontz badu, como... Tak. Bai, vale. Bale. Bai. Urrengo azuk esan nahi duzu. Esan zuk herri guztiak. eta- Venga. Urbina, Non koño dago Urbina? Zuian. izan zitekeen, agian hemendik aurrera zuian egongo da. Baino, Araba eta Debagoien artean, Oh. Baina zuia da, ez da? zuia da. Araba eta Debagoien artean, Nik uste da, ez? Gorbei aldea. Arratzuia barrundia. Osea, ez dago hemen, dago hemen. Vale, bai. Vale, Erdian Adibidez, gutxi, bai. vale. Qué Eta cabronas, azkenekoa, Bota. nik uste dut hau, A ber, Bueno. zan. baja hori. Hori Oiondik Gasteiziako bidean dago. Ez dakit, Bernedo pasata. Egongo den. Nafarrate pasata. Hori da. Gertuago, ez dakit gerturatu daiteke gehiago, non dago hori, tio. Atauri, bueno, Oion eta Gasteiz artean niretzako. Badago? Bai, Vale. Trebiñun, Bueno, pues eso. Claro. oso ondo. Oso ondo. Vale, hau Giputxiei begira eginakoa. Zein izan da, ze ondo hitz egite dezun euskeraz, arabarra izateko, originalena jaso duzuna? Originalena agian arabar baten gandik jaso izana, ez? Rollo, ez no espero, joder, macho. Joder, macho. Bai, bizkatola. Wow. Bai, como Gertatzen rollo da. homofobia interiorizada, ba. Bai. Bizkat sentsazio hori. Bai. Eta, galdera hau zaila da, baina bueno. Araba, erlijio bat izango balitz, nora egingo genuke peregrinajea? Egingo genuke kanpezuko igeri lekuetara. Aldibidez. Peregrinajea. Gotxoko bat, elkartzeko, ritual batzuk egiteko, ibaian, tal, izoski batzuk. Ez? Bai, Ondo. Vale. hori Eta- zen erantzuna, justo hori. Eta azkena, zein da zure edari alkoholdun gogokoena?
ardoa. Ara! Beltza edo txuria? Beltza. Claro, oso ondo. Argi zegoen. Bai. Super argi ez dagoen. Eta lehen ez, baina ikuste dut nagusitzen noan enean hartu dela rollitoa horri. Bai, ja garagardoa oso 20. mendeko edari bat da. Bueltatu behar gara, pues 2. mendeko edari bat eta dela ardoa. Asko zobeta. Asko sobeto. Zalantzari gabe. Eta orain, bueno, aterako dugu, kalkulatuko dugu batez bestekoa. Baina, Ponderatzen nahikoa diran jaiote egunak eta. A ber. Baino, hori eta ze gehiago izan da, lehen beste zerbait esan duzu, Lau aste hori gaizki. bai? Baino, oio Lau aste dara mandik Arabako herri baten egon gabe, eta niri putxa naiz. Karo, eski Gasteizek ez badu kontatzen. Ona, igual, ondo. Gai, gazteizentrismoarekin... Ja, ze arazoa, Bai, bai. Jonera bizitzea, pixuak merke daude. Egia da. Txika, Bai. Bale, dauzkagu beste bi jolas, agian egingo dugu bakarra, edo ez dugu egingo, edo... zemuz guazen Bakarrarekin ondo. Vale, ondo. urrengo Hasiko jolasa. gara eta... Bai. Joder. Bale, egingo dugu jolas bat, labratan nire asko gustatzen zaiguna. Eta da, fuck, marry, kill. Hau da, txortan egin, ezkondu edo hil. Vale. Horretarako ezagutu behar dut jendea. Bai. Ezagutzen dituz. Vale, pizka satelitean ez. Bueno, bestela egingo dugu pasapar labrata Bai. ya está. Bale, hasiko zara zu, Laura. Bai. Lehenengoa, Egin dugu lekuekin. bai. Vale. Gurutzeta cruces, Vale. tutera Bai. eta eskoitza. Eskoriatza. Fuck, marry, kill. Osa, ez da ane, osa, herriarekin. Bai. Ja. Herria hil, herriarekin ezkondu eta hola, ez? Bai. Eskonduko nintzateke tuterarekin. Etxortaren nuke eskoriatzaekin eta gurutzeta barkatu baino. Hil. Gurutzetara do. Eski izenean dauka. Literal. Gero, Meano, Uzkiano, Vitoriano. Vitoriano hil, joko gehiago ematen dutelako Meanok eta Uzkianok, eta baina erabaki zaiak. Meano ezkondu, por cercanía geográfica. Claro. Eta, ya está, eta Uzkiano, fucking Uzkiano. Bai, ez? Uzkitik. Hori da. Pek. Bek, hori da. Eta, urrengora pasako gara. Bale, bai. Hau ere, Oso komplikatua. Arabarrentzat izango da, Bai. niretzat egia esan, bai. Alavesa, Baskonia edo Mercedes. Benz. Hemen minutu batzu behar dut, pentsatzeko, ze zaila. Eske, kill denean. Ja, hor dago grazia, ez? Claro. Bai. Vale. Pero nire ustez, Aker, Baskonia ez dakit baino. Aker tiene un polvazo, venga, va. Baskonia, fuck. Aker es un guarro. Txuka. Gero, pues, alabesekin ezkondu, zeren Mercedes kill. Bai. Edo Mercedesekin ezkondu. Furgonetak. Emakumezkoa delako. Bueno, Ez da txarra. hola utziko deu. Nahi zau desinflatzen. Lasai. Uste dut, ez dute egin nahi orain egiten dena sare sozialetan jende guztiak ez dutela TDAH daukala eta hola. Baina, bueno, sin más, eskertzen dute ukitze zerbait eskuartean. Eta orain nahi naiz despustena, orduan jantzikut mangitua, bale? Venga. Venga. Kanpezura joateko preste. Prestatzeko. Hori da. Gero, beste bat. Ai. Iker Jiménez, Javier Maroto, Estefanía Beltrán de Heredia.
Bueno, orain ari naizera prestatzen ura handitan nabigatzeko, esango dut Maroto, Estefania Fernández Eta Iker Jimenez. eta Iker Jimenez. Pues Estefaniarekin zein modu, lagundu, parte hartu zuek ere, Bai. Niri hemen oso interesgarria Laurak esan zuen Iker Jimenezekin eskontzea izan daitekela divertigarria. Hombre, Jaja batzuk. egon bar da de Lulu, imaginatu, zu zaude etxean afaria prestatzen, Ai, eta baina, bera dago, ez dakit, espiritualismoa egiten, zelan da, kakofonia bat entzuten. kolektiboki erabaki ezagun. Orduan, Iker Jimenezekin ezkonduko gara. Ezkondu. Bai, Nebozue, bai. Bai, nire ustez bai. Herriak dioena. bai, nire ustez, Bale, eta beste biekin zer egingo dugu. Estefania eta Maroto. Estefania eta Maroto, ez da ere bazki erreza, Ez da. hay que tener estómago, Ja, baina bat da behin. bai. Eta beste da betirako. Ja, bueno, baina... Zeinekin behin. Nik igual Maroto nahiago dut. Bi hurritxo. Eta marika da, bueno, geia da, no sé qué. Maroto. Maroto te come el toto. Venga, vale. Herrimaren gatik, Marotorekin Eta txortan, Estefania. eta Estefania zulo Estefania barkatu. musu bat. Eta pasatuko gara igual Bai, rollo euskalagora. bai. Bale, hau ere da zaila. Da, Bada. Anari, Bai, Maian Lujambio, bai. edo Miren Arbaiza Mize. Ze gaiztoak. Ingo nuke. Eske bat hil behar da, Ja, hasi bar nintzen zen, ikin eskontzen naizen eta horrela, eta gero ja konturatzen norbait hilko dala. Mizerekin eskondu, Ados nago. hasi, eta orain ja, pues lanak, hau erabakitzeko. Zein hilko deu, eta... A great time with... A great time with... A great time with... Venga, Anari, aurrekoan ikusi nola kontzertu eta kauen sos, ze hona dan. Bai, orduan, Anarekin txortan. titularra da, Edurne Azkaratek hilko luke Maian Lujambio. Hori da, atera kontestuz nahi beste. Polemika bat nahi dut. Beste bat. Beste bat. Eske gaztizian atorren aldiro. Eta, Eta, azken bat egingo Bai. dugu. Bai. Vale. bai. Kainakai, Zurine Hidalgo, edo Inigo ETS. Inigo etxe... Ba... Kainakairekin ezkondu. Buah, qué mal. Beste titular bat. Zurinerekin... Ba, Zurine hil, venga. Eta Zurine Hildago. Eta Inigorekin horrela pizkat horre. En plan, Entre sarmientos. hori da. Bai, ya está, Ina zegoen. Ya está, bai. Ina zegoen. Vale. Bai. Eta, jolasarekin, edo jolasekin bukatzeko, Bai. azken proposamena, kontzeptu batzuk edo objektu gauza denaelako ideia batzuk botako izkizugu, eta zuk erabaki behar duzu, ia homofoboak diren, edo gai queer denaelakoa. Vale. Horrela pentsatu gabe. Bai. Bai. Osa, erreza da, lehen kontzeptua da, ura. Ura oso heteroa da. Da homofoboa, de hecho. Eta punto. Bai, eta gainera euria egitea ere oso homofoboa da. Bai. Eraso homofoboa da. Zehazki. Kanpineko aulkiak. Lesbian.
Oso lesbian, oso kuadrodun alkandora tal, badu bere mundu imaginario bat hor lesbiano kolektiboan. Arrazoi. Laranja zukua. Gay. Totalmente gay. Resakarekin hartzea, adibidez. Geia da. Bai, oso geia. Oso gehi. Vale. Gero daude arandanoak. Ja. Zuen ustez? Homofobo. Nire ustez homofobak dira. Osea, gainera iruditzen zaitzera oso heteroa. Ja, Instagramable egiak agian, ez? Bai, osea, arandanoak eta txia Arautuak. dira heterosexualitatea. Bai. Bai. Arautasunaren barruan oso leku onegia. Bai. Vale. Ados? Autobusa. Autobusa marika. Nik uste dut marika dela. Da oso working class, da oso sardinan latada, da oso izerdi usai. Eta igual, behitu, autobusa da homofobia barneratua. Vale. Ez? Bai, Osea, izan daiteke. Bada eta eraso bat da era berean. Osa, bada marika eta eraso bat da. Grinderren perfila dauka, baina urrengoa, Bai? kaletik joateko gamer, edo kaletik joatea hobeto esan da, gamer aurikularrekin, olako batzuekin. Homofoboa. Malaura joaten da horiekin kaletik. Laura, Bueno, homofoboa. homofoba. Bai. Barkatu. Vale, eta igual azkenik egingo dugu Bai. bat, eski Laura gontzait komentatzen, nahiko, bueno, planteatzen ari dela, patinete elektrikoa. Alde. Baina zer da? Hori da, patinete elektrikoa da, a ber, zeka joitan sartu dezakegu. Da queer, ezin da etiketatu. Ez bitarra da. Bai, ez bitarra da. Super queerra da, patinete elektrikoa, mundu guztia gorrotu du. Asko molestatzen du. Asko molestatzen du, oraindik ez gara Debekatuta ohitu. dago. Debekatuta dago, ez dago ondo legislatua, daude bazio legal pila bat. Baina gero jende guztiak dauka tonte hito bat, erbente, ez? Noiz bait utzi zute hartu ez du, inkluso alokatu. Dago pixkator, bai, ez bitarra da, limbo batean dago. Dago termino paraguas. Bai. Total. Eta patinetean ibiltzen direnak ere, Bai, mulet... A ber, denetik dago, hombre, bai. Baina diot, zapalduak, ez dira maitatuak, patinete elektrikoak mundu guztiak. Eta hor gorrotu raider ditu. asko dago, ni daukate patia pila bat raiderrekin. Beraz, Motxileta horia. Bai, Total. oso alde, oso alde. oso ondo. Izorratu patinetea gorrotatzen zuenak. Eta, hainbeste jolas eta gero, ia agujetak ateako zaizkigu, eta esan dugu ez gaudela alde. Bai. Orduan, ja bukatzen joango gara, Edurne, mila esker. Zuei, placer bat eta ohore bat izan da balean egotea. Que iluzio. Eta bukatzeko, bueno, zurekin ere, placer bat. Gure lehenengo saioa. Nire lehenengo aldia. Miau. Bueno, bukatzeko, zelan deituko diogu ni? Gure fotokola, Gure fotokola dago hemen, Aha. kriston esaldi guaiekin. Orduan pentsatu dugu bueltatzeko zure furgoneta gaietara, edo ez, edo hortik ateratzeko eta hori ospatzeko, Bai? bukatzeko argazkitxo bat aterako dugu. Eta zer egingo dugu, argazkia eta gero hau, edo hau eta amaituko dugu argazkiarekin. Urrengoarekin lotura egiteko. Hau da, gidoia egitea in situ da, prozesuari sarbidea ematea, engagement. Orain erabakiko dute egin dezakegu aurkezleek hau egin, zer hau egingo galdetu, duten eta ja amaitu momentuan argazkiarekin, bertan. eta Eta zuek bai, sentituko bai. zarete parte hartzen duzuela programa honetan.
Babatoz erantzunarekin. Zer egingo dugun lagunok? Mozzarella time! Bueno, total, gure helburua da pixka bat lotura egitea programa batetik bestera. Orduan. Bai, oso gaizki egin dut, barkatu. Ez du gadustu gainera. Gainera lehenengo dago argazkia jartak idoian, así que oso formal egin duzu. Kaballito blanco dira, lehenengo programa da, Bai. denboraldikoa, orduan, bagoaz. Total, gure helburua da, hasieran erakutsi ditugun bezala gure karpeta bat sortzea denboraldi honekin. Vale. Eta gure helburua da, datorren programan jartzea zure argazki bat, eta zuk proposatuko diguzun pertsona baten argazkia. Itxaron, orain esango dizut ze pertsona mota pentsatu behar duzu. Eta hurrengo programan datorren gonbidatuarekin, jarriko ditugu zure argazkiak. Eta hurrengoarekin, hurrengo gonbidatuarenak, eta horrela kate bat egingo dugu. Ulertzen da? Herri libre batean. Total, gure galdera da. Zer pertsona edo pertsonai arabarrekin jango zenuke izozki bat pantanoan. Izar mendigurenekin. Vale, Iepa. ados gaude. Le pega, ez? Bai. Pilo bat. Orduan, Bai, urrengoan Bai. jarriko dugu karpetan Edurneren argazki bat eta Izar Mendigurenen argazki bat. Yes. Ulertu da. Eskerrik asko saltzea. Laura! Orain, Orain. Eta orain gure lagunek emango diote benetazko amaiera programari. Bai, eta orain, argazki bat aterako dugu, benetazko amaiera emateko, eta ja, ez? Eta gur, eta hori da, eskerrik asko. eskerrik asko, hurrengora arte, ondo izan, eta eskerrik asko Edurne. Eta eskerrik asko zuei. Eta ikusi balea. Oso ondo. Eta orain argazki, Eta orain ez? argazki. Ai. Ai, ai, ai. Eskizan lio bat argazki.